Naiz Irratian, bigarren kafea. Entzulio, kontatu berri dizuegu Pablo Zurutuza auto-ilaretan zegoela, baina dagoeneko estudioan sartu berri da. Pablo Zurutuza, egunon! Egunon! Gaurko sarrera egiteko prest. Broma izango da. Pentsa, gidoia mugikorrean dauka Pablo Zurutuzak, eta entzuleok, gaurkoa aurkezteko moduan gara. Horrelako gara, gauzak benetan kontatzeko joera izaten dugu, eta aizue, uste dut zuetako batzuk behintzat eskertzen duzuela. Beraz egunon, eta ongietorri bigarren kafera asteazkena da, eta kolore arroxaren mundu eguna da gaur. Tontakeria dirudi, baina ez da Kanadan sortu zen nazioarteko ekitaldi hau 2000ko hamarkadaren hasieran. David Shepard eta Travis Price ikasleek atorra edo kamiseta arroxa batekin jantzita zegoen ikasle bat ikusi zuten, ikasle hori jazartua izaten ari zen kamiseta arroxa emateagatik zehazki. Gertaera hori salatzeko kanpaina bat sortu zuten. Hurrengo egunean, kamiseta arroxarekin jantzita joango ziren ikasle guztiak. Maiatzaren 2 ospatuko dugu bulinaren aurkako eguna. Baina horrelako ekintza txikiek ere sekulako eragina dute. Eskolako jazaperani aurre egiteko, beraz, gora kolore arroxa. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia, zuzera neretzat bizia, zuzera argia zer urdinean. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia, zuzera nere besterdia, hauseta egia geure artean. Baina beste kolore batzuk ere aipatu behar ditugu, zuria eta gorria adibidez. 1986ko aprilaren 9 gaurko egunez, istilu handiak izan ziren Bilboko San Mames futbol zelaian. Atletikek galdu egin zuen Bartzelonaren aurka. Espainiako kopako final aurrekoa. Zaleen ustez, epaiaren utxegite desente izan zituen partida batean. Zaleak sututa zeuden eta partidaren amaieran zelaire egin zuten jauzi dozenaka polizia sartu ziren orduan, eta zaleek objektuak jaurti sartu zituzten. Eta zenbait minutuz, jendea izutzen saiatu ostean, babes bila alde egin behar izan zuten, handiken. Zaleetako batek atletiken bandera eskuan polizia atzetik zuela, horiei iskin eginez zelaia gurutzatu zuen korrika, eta armaietan babestu zen. Armaien zoramenerako bitxiak dira egun horietako argazkiak. Gaur deno gorriarekin eta resumenak iganderoko zakarra, hausen da inporta zaigun atezateko bakarra, aditu Gipuzkoarro etxa fuego fraternala, muturka genbiltzan baina gola sartu du reala. Andrez entzuduna naiz ni, donezte ben albaitari. Hau bai kantutzarra, istiluak egon ziren duela 39 urteko egun hartan, bai, futbolak sortuta. Baina, zerikusirik ez duela 13 urteko beste egun batean gertatutakoarekin. Zuri eta gorriarekin jarraitzeko, gaurko egunez 2012an Inigo Cabakas atletik zale gaztea hil zuten. Ertzainak 4 egun lehenago jaurtitako gomazko pilotak eragindako zaurien ondorioz hiltzen 4 egun beranduago. Atletike jokatutako partida baten ostean, Indautxuko herriko tabernaren inguruan bildu ziren zaleen aurka kargatu zuen ertzaintzak. Ertzain bakarra zigortu zuten hilketagatik, eta handi gutxira kartzela zigorra bertan bera utzi zioten. Partida osteko gau hartan nahasmena nagusitu zen. Inork ez zuen ulertzen zer gertatzen ari zen, eta zergatik gertatu zen ere. Kaosa baino minutu batzuk lehenago euforia eta giro ona nagusi ziren bertan zeuden artean. Segundo batzuen buruan dena desagertu zen. Pituk, ala deitzen baitzioten Cabacasi, gomazko pilota baten kolpea jaso zuen buruaren atzealdean. Orduan, 28 urte besterik ez zituen. Tirokatuta hilzuten Inigo, beraien helburua badiz bezala, istripu bat zela esatea. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburua badiz bezala, aztea eta isiltzea. Hilzuten Inigo, Cabacasi hilzuten. Hilzuten, etzen hilzuten.
Hainbat urteko instrukzioaren ondoren eta inoiz etenetzen herritarren babes handiarekin 2018ko urriaren 15ean Inigo Cabakasen heriotzaren epaiketa egin zen. Ugarteko ez zuten inputatu, lekuko gisa deklaratu zuen. Agenteak onartu zuen esku hartzeko agindua eman zuela eta guztiarekin sartu zela ingurua segurtatzeko. Baina ukatu egin zuen ura egiteko modua bere erantzukizuna zenik, eta zonako agintaria seinalatu zuen. Cabakas Lizeranzu familiaren abokatuak ertzaintzaren prozedurak zalantzan jarri zituen epaiketa baten ondoren. Bizkaiko probintzia auzitegiak 2 urteko espetxe zigorra ezarri zion, jada erretiratua zegoen Juan José de Pablo ofizialari. Eta absolutu egin zuten Inigo Cabakasen heriotzagatik epaitutako beste 5 ertzainak. Zure alboan aurrera atletik, zure alboan aurrera atletik, zure alboan aurrera atletik, beti zure alboan. Denboran atzera egingo dugu, baina Bilbon jarraituko dugu. Kolore aldatuko dugu ordea. Beltza baita hurrengo efemeridea, duela 88 urte, tropa frankistek Bilbo bombardatu zuten. Alemaniako eta Italiako abiazioek hartu zuten parte bombardaketan eta 30 lagun hil zituzten. Gainera, Uribarri auzoko tunelean 16 hildako eta 40 zauritu izan ziren. Bombardaketaren aurrean babes hartutako herritarrak harrapatu zituenean tren batek. Egun berean, frankistek beste herri hauek ere bombardatu zituzten. Amorebieta Etxano, Areatza, Arrigorriaga, Bedia, Bermeo, Etxebarri, Galdakao, Gorbeia, Leioa, Ugao Miraballes eta Zeanuri. Ziren, aske ziren, langile ziren darro zeuden, gizarte berri bat amesten zuten, berdintasunian sinisten zuten. Guda dantza hasi zenian, etorkizuna jokoan zen. Borondatea soeran zuten. Bilbo 40 aldiz bombardatu zuten gerran zehar, 1936ko iraiaren 25ean hasi eta 1937ko ekainaren 19 arte. Lehen bombardaketa hura Frankoren aldeko hegazkin italiarrak egin zuten. Caproni 133 modeloko hegazkinak erabiliz. Bombardaketak ordu eta erdi inguru iraun zuen. Garaiko kroniken arabera 7 edo 8 hegazkin izan ziren goizean, eta beste 4 arratsaldean, hiriari berriro eraso ziotenean. Biktimei dagokienez zaila da zifra zehatzak ematea, baina kazetaritza kroniketako datuekin, Eusko Jaurlaritzak garai hartan egindako txostenekin eta hierrietako informazioarekin, 354 hildako eta 800 zauritu baina gehiago zenbatu daitezke. Loruzaiak, ez natzerako prezena, azoka igona, auzoan, jende guztiak gortzen da elkar, nire ikendoa jako arreak, mundari mireun herrian, azoka egona, atzo euria. Eta garaiura aipatuta izen potolo bat aipatu nahiko nukenik. 1914ko aprilaren 9ean, Kaxilda Ernaez anarkista jaio zen, Zizurkilen. Gerra zibilaren aurreko urteetan garai hartako langileen greba eta mugimenduekin lotutako ginkintzetan parte hartzagatik espetxeratu egin zuten. Behin aske eta altxamendu militarra abian zela, Kaxildak eta Felix Likianok, bere bikoteak, aktiboki parte hartu zuten hiriaren defentsan. Gerraren hainbat fronteetan parte hartzen jarraitu zuten. Harik eta dena galduta, Frantziara igaro ziren arte. Non nazien inbasioa hasi zen ondoren. Frantziar resistentziaren zerbitzura jarri ziren. Gora bera askoren ondoren, bikotea biarritzen jarritzen bizitzen azkenean. Felix 1982an eta Kaxilda 1981an hil ziren arte. Diktadura frankistak irauntzuen 40 urteetan kolore guztietako euskaldunek aterpe bat izan zuten Felix eta Kaxildaren etxean, beti ateak irikita baitzituzten. Nelidoak ikertzen zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen.
baliatu ditzagun doinu hauek esateko asteazkena dela, eta asteazkenetan beti izan ohi dugula giro musikala. Gaur ere horrelaxe izango da, Maialen Ibarra eta Eider Saezek heldu gara, amaierara abestia kaleratu dute gaur eta eurekin hitz egingo dugu singelaren inguruan. Eta garrizketa akustikoan dena, taldea. Eta ez aztu, Gartxoten aste honetako abestien gomendio zerrenda, badaukagu zuekin elkarbanatzeko, eta Josune Berezen Mendizabal dator gurera. Eta maite dutak ere, elkarbanatuko ditugu, ez? Bi asteazkenak. Bi asteazkenak eta baita zuek ere, apiriak gaur 9 ditu eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin, jaun Andreo, Goiuri ezei zarandia. Egunon. Eta zuekin, Paulo Zurutu zeirastor ze, egunon? Egunon. Izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak desastre asko izan ditu goizean zehar, baina, bira, berri hon bat, Imanol González Gurrutxaga sartu datetik, kafea eskutan duela, kafea prestatzeko beharren kafea. Alegia, hili kafea, beraz, asteazken hau goruntzari da. Izketan ari zaizuen hau, pixka bat zoriontsuago dago, goiz oso korapilatxu baten ostean, gaur bigarren kafeak 9:49 garrena du, goizak 10 eta 20 minutu izango ditu 18 segundu barru, apirilak 9 ditu, gu 3 gara, eta zuekin milaka asteazken honi buelta emateko entzuleok, eskerrik asko erregoteatik, eta egunon. Kantauri itxasoa arroba dago, gu bintzat arro gaude kantauri itxasoaz, eta baita bigarren bueltak onartze hortaz ere. Eta maite duten tartearekin abiatuko dugu, zer da emakumeaneke. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko ere. Zer dezu Juri aipartxola sartu zaio ikusiko, honezio buelta mango? Bale, a ber, gauza bat. Eski oso grazioso izan da, nola, Inigok etzuen kaferik, etzuen 3. aurkezlerik, arazo teknikoak zituen, bueno, saiatu da horri buelta ematen gehiegizko ekstasiarekin, ez? Ja. Eta gehiegizko ekstasi horretan, aritu da faltsukeritan. Eta orduan, hasi da irakurtzen sarrera, irakurri gabe zuen sarrera, eta orduan gertatu zaio, bapatean gertakari iunekin topatu dela, paiazo baten ahotsarekin. Eta orduan oso grazioso iruditu zait. Bum. Hala. Eta jetxiera hona hindu bintzate, ekarri du gero. Grazioso izan da. Ez da inor konturatu. Bai. Profesionaltasun osoz. Oso grazioso izan da. Egin dut, Tadei Pogatxarren Juan de Uneko Flandriako erasoa, eta ondoren ikusi, eta tartea ez dudala zabaldu, pentsatu dut, okei, hobe naiz, pixka bat atzerago, eta hor frenatu dut. Oso grazioso izan da, baina hori, zaten da, fake it till you make it. Hombre. Osea, Inigo zean aztoratuta, eta esan du, ez, gaude pozik. Hori ba, fake it till you make it. Ni anglisismoekin ez etorri hona, Bale, barkatu. Zekin nola esaten den. Eta gizu nola esaten den? Fake it till you make it.
Aizu, ni saio azteko osondo nenbilen, eta hemen ari zara dan hankaz gora jartzen. Tipa hau. Bai. Feikititxumik, izilike hona emagumia. Ez dakit da euskera ze hori izaten. Igual dio, utzia zu arrankatzen saioa bingoz, ondo, txukun, tajuz. Vale. Pablo Zurutu zein da zure maite duta? Egun txarrak. Obea dezu prestauta eukitzea, bestela gaur hemen gaizki bukatuko du. Egun txarrak. Kotxean egon, ordu terdi, Donosti Tolosa, ordu terdian egin dut gaur. Eta esan dut, nagon hor orduri, pentsatzen nire, piztu bezala pixkat, zagaizki dena, gainera lentilla terrori zait lurrera. Oibo. Gaur, eta azkena zen. Aibo. Eta betaurrekoak jarri ditu. Bida, beste aukera daukazu. Goiuri bezala, batzutan lentilla karrakin ibiltzen dala bizitzatik. Galdezka izu, begiondan lentilla jarrita daukadala esango zenuke? Ez da gertatu, duela 3 urte azkeneko aldiz gertatu zen hori. Vale, baina duela 5 duela 3, igual 12 bat aldiz gertatu zen. Baina duela 3 urte azken aldiz. Begibakoitzean 5,5 hipermetropia izanik, hori ezingo nuke egin. 5,5 daukazu, Bai, zatez zer ikusten. Orduan erori zet... Pablo Topotuza da pixkatez. Pablo Topotuza, ez egon, Edo, Julen egion bezala, Pablo Zuturuza. Zuturuz. Ez da, zer dizait Julen goiko etxelankideak mundu guztiari izizena jartzen dizkio. Topotuza. Bai, hori izan da... Goizto oso txarra, esan, eta gero, klaro, betaurrekoekin, ez nagoela ohituta kalean ibiltzera, eta kotxean ordu terdi, eta pentsatu de montu baten. Beharko nuke pixka landu gehiago, baina irastortza eta sator uste dut ere bateragarriak direla. Isatorza, Isatorza, hori milan ebien, baina ez du lortu. Pablo Topotuza isatorza. Aupa, gaur bi, eta Pablo zer gorkak gaur saioa ziren esan duena, baino segituan iritsi da Pablo gaur saioa hasi berri genuela. Kafea eskutan daukat, bigarren kafe honek bazkalosteko kafe daten zapore dauka. Zemagarrena da? 3. Nire maite dut adatzu herrin Kike Amonarriz izan genula, eta ze gozagarri, Tolosan nola hazi da euskera nire harridura, lehen inauterik erdera zen, gora galtzaundi, Laizter egoitza berria. Bai, galtzaundi inguruan hitz egingo dugunen batean, ze hor bir sortzen ari da, beti sasoiko egon den euskera elkarte hau, baina bai, Tolosan inauterian gaztelerak pixu handi izan du historikoki, eta gorka ondo ari da, Kike Amonarrizen hitzaldi horretan esandakoarekin. Baina aurten ez? Ez, hori izan du, asko aldatu dela, asko irazi duela. Gaur Pablo oso guapo dao. Ara? Eskerrik asko Gorka. 10. Gorkarekin ados nago, niri mutila gustatzen zaizkidalako, niri mutilak betaurrekoekin, iruditzen zait extra guapura. Jo, ni lehen, klaro, txikitatik nik 5 urtetatik hiltzitut betaurrekoak, eta duela 5 urte edo COVID garaian maskarien asuntoarekin, agobiatzen indula asko arnasteak. Lentillak erabiltzen hasi nintzen hor, eta gaur arte. Ondo geratzen zaizkizu. Horda, lehenengo aldia, ateratzen nintzela betaurrekoekin kalera, COVID-a iritsi zenetik. Benetan. Ondo geratzen zaizkizu betaurrekoak. Gorkak ere esan du, gaur bereziki guapo zaudela, Jo, mi esker. Negaz sartu denak, YouTubeen. Oida, eta idatzi txatean, Pablo ze guapo dagoen betaurrekoekin. Bai, nire ados, nik ere baditut betaurreko batzuk. Zuk betaurrekoak? Zuk badaukezun satortxi izaera? Baina momentu batean kezkatu ninduten bi arrazoiek bizitzan. Adinak? Ez. Bai, hau, ez dakit... Ordenagailuak? Ez dakit inoiz kontatu diodan, nere Joba Juleni, eta zuzenean kontatuko diot, txikitan, betaurrekoa jarri zizkiotenean, nik ez dakit bera oso kezkatuta zegoen betaurrekoan asuntuarekin. Baina familian kezka zegoen. Ai, umea gaixua betaurreko kindabar. Torno osabak zintzun, pentsa, Hongkongen nengon, bidai hartan, ikusi nituen betaurreko batzuk Blu-ray, pantailaren izpi urdin horiek ekiditen dituztenak lanerako, eta erosi egin ditun. Horren bialdurun familia taldera argazki bat, osabak ere betaurrekoak. Eta Juleni ez dio dela inoiz kontatu. Eta etxean ditut oso tarteka lanerako ordenagailu horrean ordu asko egoteko eta jartzen ditut, ez dakit gauzandirik egiten duten, baina Luka gustatu egiten zait. Kontu da naizela osartzen gero kaletik ibiltzea betaurrekoak eukitzeko beharrik gabe. Eta zogezu argazkirik edo guk streamingan erakutsi alizateko? Erakutsiko dizuete beste egunen batean, baina bai, betaurrekoak ditut, horrexegatik nire Joba Julenek betaurrekoak zituelako, eta pixkate osaba babesa egiteko. Bai. Osaba babesa. Proposamen berri bat handik, azken musikalak betaurrekoen eguna. Begira? Izan liteke, Bai, izan liteke. Bai, ez dut gaizki ikusten.
Zerbeza eta bilizto Oiukatu iso sentitu herriak behar gaitu Dastatu askatu eta esan atera gaitezen Barkaia zuenik graziasko egiten dit, Julen Goikoetxeak ere bidali digu, oiek dituk arrautzek. Jarri, Paulo Iezizena, tanei bota fama. Egia da. Esan nizun Etzinela da mutuko Zina zure maite dut, Goiuri? Ai, barkatu. Sartu zait, barre tonta. Maite duta, begira, atzo Juleni kontatu nion, baina nola irratian enuen kontatu, orain aprobetxatuko dut. Batzuetan gertatzen zaizue, badaukazutela egiteko bat eta sekulako nagia sentitzen duzu egiteko horrekiko, edo beldurra ematen dizue, adibidez zehatz bat jartzeko, nik atzo WhatsApp bat jaso nuen, gero dei bat jaso nuen, zenbaki ez ezagun batena, eta ja, WhatsAppa zen, deia zen, eta orduan ikusten nuen, erantzun behar nuela uneren batean, baina, momentu batean ez dakit zergatik sentitu nuen zerbait albiste txarren bat izango zela, edo herrieta egiteko izango zela, edo horrelako zerbait, eta orduan ematen zidan sekulako angustia dei hori itzultzeak, eta aritu nintzen luzatzen. Orain, geroxiago, Bazkal ondoren, eta ondoren, testu hau idatzi behar dut eta bukatzen dudanean. Testua idatzi eta geroago, eta junitzen luzatzen. Eta azkenean deia egin nuen, eta tontakeria bat zen. Hau da, etzen tontakeria bat, baina etzen albiste txarra, etzen herrieta, dei errex bat izan zen. Eta orduan, maite dut, batetik espero duzunean zerbait txarra izango dela, eta gero, ez denean txarra, lasaitu hori maite dut, ez dut maite, joera hori, gauzak luzatzearena, gero ainarexak balin badira kontuak. Baina duki duzu sentsazio noiz bait. Noski. Ados. Egunero. Bari da, nire maite. Gizajoa. Nire maite dut gaur. Jakin izan manu eta horrek erriko nitxun. Nik badut maite dut eza. Eta hau uste dut inoiz kontatu dudala, baina entzuleok entzuten banauzue ea ikasten dugun hau kudeatzen hobeto. Asko egokitzen zaita aireportuetan ibiltzea. Eta, badago zerbait, ikaragarrizko amorrua sortzen didana. Eta da, 200 lagun edo 200 lagun bagaude maleta jasotzeko, eta maleta jasotzeko zintaren lehen lerroan, Victoria Eugenia Antzokian baino jende gutxiago kabitzen balin bada, ezin dugu, denok, lehenengo lerroan egon, momenturen batean gure maleta iritsiko den horretan, maleta hori jasotzeko lehen lerroan prest egoteko. 10 pauso atzeraman, eta zuen maleta iristen den momentuan, 10 pausoiek aurreraman, hartu zuen maleta eta itzuli zuen tokira. Ze bestela bat, ez da ikusten maleta non dago. 2 maletak pixatzen badu hori ateratzeko lekurik ez dago. 3, totoak dirudigu. Zez? Aireportuko ikastaro bat berdugu. Zalantzarik gabe. Gizarte bezala. Zalantzarik gabe. Hor sartuko nuke zuk maletak aipatu dituzu, baino segurtasuneko zea hori pasatzerakoan zapatak kendu, lokarriak, eta momentu horretan ere gertatzen dira tontakeri batzuk nik ez ditudanak ulertzen eta dena oztopatzen dutenak. Azken aldi hartu nabioi bat aurreko urtean, momentu horretan, zehazki, beldurrez, derrepente pentsatu nahi likidoak. Nik ezakatu ditu handia, entzeko entzen nire bigarren nabioi, eta likidoak. Lentillen likidoa. Lentillen likidoa, hombre, karo. Ezin da, bota nuen dena, berria zen. Eta utzi nuen bakarrik, 100 mililitro lagozara dut batean. Eta ikusi nindun bertako seguratak, eta esan zidan, zaizea, hori pasa daiteke. Eta nik, serio? Hori pasa daiteke, aireportu horretan, ala erabakizutelako. Espazio denboraren koordenaden puntu konkretu horretan, eta egun hartan, pertsona horrek ere horrela interpretatu zuelako. Ze, niri pasa zait, bronka botatzea, portatila ateratzeagatik bandeja aparteko batera. Ez, gauza elektronikoak atera egin behar dira. Hori da, bizitzan horrela da. Hori horrela izan da beti. Ez dakitzea aeroportutan zen da. A ver, que no. Ingeles ez igual zan, ez dakit, Amerika Latinan zen edo nuntzan. No, don't do it. Ze pasatzen da? No, it's okay. Ez dakit ingeles ezan edo gaztelera zan. Esan rekreatu nezake bizkuntzetan axolagabekeria berdinarekin. Kontua da, pixkat herrieta egiten ari zitzaizkidala,
portatia atera nuelako bandejatik. Eta, orduan, orain galdetu egiten dut, portatia eta, bai, portatia atera, eta ni, bale, barkatu, atera gut, ez da gizu nola asmatu. Bai, behar ditugu. Motxila irikitzen nahi duzuet kamarak dauzkat, ez, bale, urrengo kontrolean. Kamara daude, iriki motxila. Bueno, aklaratuko dira, normatiba unifikatu bat, aeroportetako kontrol horietarako ondo legoke, baina berriro noa, maleta jasotzerako orduan, utzi espazioa, maleta, karrusel hori, martxan dagoen, 3 minututatik, zure maletak, beharko du zure presentzia lehen lerroan, 3 segundutan. Beste 2 minutu eta 57 segundutan, egon zaitezke 5 metro atzerago. Eta horrela, denok ikusten dugun maleta, denok joaten gara maleta behar dugun momentuan, ez dela denona batera izaten, zestirak abitzen dena batera zintan, eta orduan dena hobeto antolatzen dugu. Osta, ukalondoak sartu behar dira maleta jasotzeko. Ni zurekin ados nago, kontzeptualki. Pun kontzertu baten lehen lerroa dirudi horrek. Baina ziur berdinengo nukela. Buah, eske bai, pegatzen dizu pilo bat. Gorroto zaitut. Pablo Zurutuza, Pablo Topo Tuza pasada izatetik nire personaje favorituetako bat, personaia gorrotagarri bat izatera, hola, kolpetik, batean. Bakizu rompetetxos zein den. Ibaina zen... Bai. Ba, ni oso fana beti. Txikitan identifikatu sentitzen nintzelako. Beta horreko ditulako. Rompetexosen txiste guztia zen beti... Ez zula ikusten. Traketxa dela. Eta orduan beti pentsatzen zuen imaginatu mikrofono hau izan ordez, pentsatuko nula, ez dakit frutaren bat izan zela, eta orduan hasiko zan jaten, eta beti zen txiste berdina, baina oso graziosoa. Ai, ze kuki. Bai, a ver, personaje kukia da, tipo. Pablo, zuturuz. Bai, zuru rompetexos. Ez, Pablo. Isatortza, nahigo, tipo... Nik dara mazratu bat zuei motak bilatzen, bai, Goiuri zegeiza badaukat. Eta Inigorekin oraindik ez da. Ez que Inigoek badauka mote bat eta... Nik asko dauzkat. Vale. Duela urte asko, irrati esatari ezagun batek, esango dut, Oian Begak, jarri zian Inigo A Sensation. Bai. Inigo A Sensation! Izatez, uste dut, Oian Begarekin entrevistate egin barko genukela, inoiz entrevistatu dugu, bere bestelako jardunekin, baina nola jarri zidan duela urte asko, ba igual pasa dira 15 bat urte, nola gazteako ginetan jarri zidan Inigo A Sensation ez izena. Inigo A Sensation. Bai. Lehenengo aldia da kontatzen duzula, Ba, pentsa. Bigarren kafeko entzulek etzekiten Inigo A Sensation. Gauzat esango izut. Urte asko dauzkat, bizitza asko. Gauza asko. Oraindik kontatu ez dizkizu danak. Inigo A Sensation. Fiskat, igui puntu bat ematen dit. Ez da, depende non erabiltzen duzun. Neri, baina kafearen asuntarekin eman dit, George Clooney daukan puntu sexy baten... En espresso. Bigarren kafea, iragarki bat kafearena. Inigo A Sensation. Inigo A Sensation. What else? What else? Ia izia el proja. Aizue, goizeko 10:36 minutu ditugun honetan, gaur bertan uinetaratu den, eta guk gure uinetan ere nahi genuen, kantu bat orkestu barri zuegu. Inguruko zarat aldatu da, buruz ikasi dudan bide honen, elmugaren izena aztu zai, gehiagi luzatu den urte honen, abendua berandu heldu da, denboraren zantzua galdu zen, erlojuaren horatzen kontra. Bihotza txunez beteta, begira da dainotua, inoiz da izan ezken hori. Saiesten saiatu naiz baina ezin dut gehiago luzatu bidaia. Heldu gara amaierara Maialen Ibarraren berriena, eta Maialen Ibarraren berriena heldu da eskutik helduta, Eider Saezekin batera kaleratu dutelako. Single hau, kantu hau, gaur bertan apirilaren 9 eta Maialen Ibarra telefonoaren bestaldean dugu. Maialen, egunon, eta ongito herri bigarren kafera berriro.
Egunon, kaito zer moduz? Gu ondo gabiltza, eta zu, pentsatzen dut, ere bai, horrelako kantu bat gordeta ukitzen denean, gero kontatuko diguzu noiztik, baina, kaleratzeko, ezagutzera emateko momentu altzen den honetan, horrelako kolabo, gainera, koherente bat, ez? Badago hor zerbait Maialen eta Eiderren artean kantu honetan, oso ondo funtzionatzen duena, pentsatzen dut, badagoela hor zirrara bat gorputzean, goizeko 10:38 dira, hau ez dakit, da, urte betetze egunean, goizeko 10 galdetzea bezala, zenbat opari egin dizkizuten, baina tira, nola zaude, nolari zara bizitzen eguna? Oso ondo pozik, jaman ituen gogoak bestia kaleratzeko eta pizkat jendean feedbacka ikusteko eta entzuteko, así que pozik eta abertzelan doan eguna. Bueno, ziur feedback ona jasoko duzuela. Maialen, kokadezagun single hau, ez dakit, badirudi dena estrategia edo dena nonbait kokatu behar dela. 2004an atera zenuten, nire... 2004an. Maialen Ibarra. Nire egia zuen Espainetan, 2025an beti falta da zerbait, heldu gara Maierara gaur bertan, apirilean. Non zaudete? Nondik norako transizioan agertzen da kantu hau? Abesti 2025an kaleratu ditudan bi abesti hauek, hori, beti falta zerbait eta azkenengo hau. Printzipioz izango dira, urte honetan kaleratu nahi dudan albumaren bi aurrerapen. Aizu, produkzioan ikusi dugu Mondi Borda bilela, ikusi dugu Eiderrekin kolabo hau, nolakoa izan da pixkat kantuaren osakera eta jutzea produkzioa, eta zein momentutan produkzioan pentsatu zenuen, hau Eiderrekin abestu nahi dut, edo akaso, konposiziotik ere bazetorren ideia hori zurekin? Hasi ginen abesti honegaz, nik uste dut izan zala abenduan, 2024ko abenduan, geratu ginen hori, Mondeirekin bere estudioan bizkat abesti berriak egiteko eta produzitzeko, eta, sortu zen abesti hau, beragaz, Mondeirekin, Martinekin, bertan, eta gero, abestia grabatu neban nik osorik, eta gero bai, hasi ginela pentsatzen, kolaborazio baten parte bilatu algenuela. Eta etorri zitzaigun Eider burura, Eider burura, nik uste nuen, abesti honetan bere ahotsatan nirea potente geratu alzirela, eta zorionez Eiderrek esan zuen baiet, así que, eta ona sortu zen. Komposizioan izan zen bizkat imposible Eider bertan egotea, letra idazterakoan eta, baina, behintzat baiet esan zuen eta kolaborazioa eman da. Tegia hasi zait berbetan, zu berriz ikusteko egunak kontetan, azken aldiko berotasuneza, gure denbora zidelkartu benetan. Hau lehenengo aldia ez badere, inguruko zarat aldatu da, buruz ikasi dudan bide honen, helmugaren izena aztu zait, gehiegi luzatu den urte honen, abendua berandu heldu da, denboraren zantzua galdu zen, erlojuaren horatzen kontra. Bihotz entzunez beteta, begira da dainotua, inoiz nahi izan ezkenuen hori bihurtu bere, isiltasuna judakoitza, marko zien indarra, heldu gara Maierara. Mina saiesten saiatu naiz baina, ezin dut gehiago luzatu bidaia, gutunak Maialen, heldu gara Maierara, aipatzen dituzuain, eta referentzia kantu honetan, ez dakit sortzaile gazte baten ahotan edo bi sortzaile gazten ahotan entzutea heldu gara Maierara, berezia da, ze Maierara heldu zarete, zer dago kantu honen atzean? Egia esan ez dau historia handirik, ze historia asmatu bat da. Esan dudan bezala, egon ginen Martinekin estudioan, etorri zen Mikel Iturbe proiektuaren partaidea dela, eta pentsatu genuen pizkat komposizio prozesu horretan igual probatu behar genuela gauza berriak. Orduan, momentura arte beti konposatu izan dut bakarrik, idatzi izan dut bakarrik, eta izan dira igual
nik bizi izan ditudan esperientziak edo sentitzen nebana edo barruan ditudan ideiak, eta saiatu ginen komposizio prozesu horri buelta bat ematen, eta historio bat sortzen, historio asmatu bat. Eta orduan horre ibili ginen hirunon artean bizkate historiari bueltak ematen, hau sortu arte. Historia horren emaitza da heldu gara amaierara, entzuten ari garen kantua, Maialen Ibarraren urrengo lanaren bigarren aurrerapen kantua nolabait esango dugu, horten kaleratutako bigarren kantua, eta uste dut, kantu hori entzuten dugun bitartean, Maialen Ibarrari ere gonbidapena botako diogula, lan hori kaleratzeko orduan, gurera hurbil daitezen, eta elkarrizketa akustikoan, eta lasai eta sakon, diskori azter dezagun, Maialen? Ni pozarren, ia aurrengo baterako bertara joan naiteken. Venga, egingo dugu hitzordu hori eta bitartean gozatu gaurkoan kantu honen argitaratzearekin eta kantuaren argitaratzeak ekartzeko duen on eta gozo guztiarekin. Zaindu asko, Maialen? Mila esker zuei. Isiltasun oiu bakoitza, malko gazien indara, heldu gara maierara. Esan ez diren hitz guztien. Goizego 10:40 eta berandu xamar bada ere, hemen esan digo, gostin egiten ari altzarete, ez Josune, bagoa zugana, lasai egon zaite emakumea, bagoa zuzenean gazteizera, hemen Josune Pelez de Mendizabale behar bezala agurtzera, eta aserretu aurretik gurean ongitorri ematera. Goiuri, ni Josune Pelez de Mendizabal, egunon? Egunon. Hemen borrogen minuzain izan duen, nerekin astu indira. Klaro, ez naiz klubekoa, begira, orain naiz, nik ere... Josune ziren ditu bere betaurrekoak. Nik ere publikoak ez ditut sekulan erabili. Ustut, igual akaso behin, baina ja larri nebilerako eta nuelako ikusten ja, aurkezpen batean eta jantzi nuen, aipatu ere egin nuen. Begira, hau jarriko dut, baina bai, ni nahiko pertsonaia naiz. Gorkaren mezuare espero dut nik, ze iruditzen zaion hau, eta ze kontatu, jolin, egon naizela entzuten, eta Julen, venga, bota, zindan ere goitizena. Ui! Bai. Josunere... Eman behar da, Guri ez igua ipatu, Josuneren ez izena, oraingoz, momentuz. Ez, baina Julenek izango du buru. Juri, seguro egon zaitela hor, kaferen bat edo beste hartzen, eta esan, emakume honek... izateko ikura duena zaparte... Egia, joku asko ematen digula, zure abizen arabar kopuru horrek. Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, claro, eske horrekin ja ez izenik ez duzu behar, baina eskatuko diogu Juleni, pentsatzeko buruan zera duten. Gero ez du balio kexatzeak, Josune? Ez, gero nik kontra ingo dut eta listo, kegatzea, ez? Aitzaki bat hitz egiteko, are gehiago. Bai. Ondo hartzen ditut nik kritikak, Bueno, zer esango ez ziaten nere nebek. A ber, ni hasi naiz, ez dakit egiak edo maltzurkeriak entzuten. Baina, bai. Bueno, aurrekoan niri goreti deitu zenidan. Esken nazuen nintzen, porque jerekin hasten da eta pixka dislexikoa naiz, keba. Josune, niri gertatu izan zait, goreti eta goiuri hemen egonda, nahastea, bai. Claro, bai. Eta gero, Julen eta Junerekin ere gertatzen zait batzutan. Hori, ez dakit, problematikoagoa da. Neri nire eskolan peio ditzen diote. Peio? Bai ikasle eta bai irakasle. Ai, peio. Ai, peio. Onila peio naiz. Peio, gustatzen zait. Peio, bai. Esaten dezu bai? Bai, nik jazatek bai argitzen. Baduzu ez izen kompletua. Peio isatortza. Peio isatortza. Topotuza jondegu. Isatortza oso polita da. Beste, igual, musika proiektu batean ez baduzu zure izenean ateran kaleratu nahi abestiren bat? Isatortza. Peio isatortza. Zeinek idatzi du abesti hau, Peio isatortzak? Zen artistiko bezala funtzionatzen. Oso ondo funtzionatzen du.
izen artistikoaz ez, baina gai artistikoen inguruan hitz egin behar digu Josune Belez Mendizabalek gaur, 12 minutuetan, goizeko 11 ere gerturatzen ari direlako, Josune? Bai, venga. Gure printzipal antzokiari buruz hitz egitera natorkizue gaurko honetan, nobedadeak daudelako. Bueno, lehenik eta behin, aipatuko holan pixkat, dakizuen bezala, itxita dago. Antzokia. San Prudentzio kalean, erdigunean urtetan izan dugun antzoki hori, itxita dago, ze obretan ari dira. 2025an, oso fase kritikoa horrela jaso dute pixkate udaletxetik, bueno, kritikoa batez ere konplexotasunez beteriko lan teknikoak egin beharko dituztelako, egituratuko dute, egokituko dute hobeto, bai kutxa eszenikoa handitu nahi dute, sotoa ere egitea, platea ere bai pixkat egokitu, hori dana aulkiguneare ere eraberritzea, eta olako gauzak ingo dituzte, ez? Orduan, gogoratuko duzue kontatu nizuela, ustu zutela, aulkiz eta sofaz eta holan ustu zutela, material guztiak kendu zutela, eta subastan atera zutela asteburu batean, eta nik uste dut 2 ordutara ez zela ailegatu. Jendea, ara gerturatu zen, eta gauza pilo hartu zituzten. Nik neuk, aulki bat ere eskuratzeko aukera izan nuen, 50 eurotan zen, gero diru hori Valentziara bideratu zuen udaletxeak, eta horretaz aparte kontatu nizuen ere bai, nola nire lagun batek ere erreserbatu zuen sofa bat, bazkenean nik sofa hori ere etxera ekarri nuen, etxera, herrira, zenekien ez da nun sartu, baina ja, klaro, hain izan zen gudantzeko zerbait, gauzak eskuratzeko, eta nik hau nahi dut, jendea zijoan eta despistatzen baldin bazinen, kentzen zizuten eskutik, holan, eta orduan, nik esan, ja zu goiz etorri zarela, madrugatu zula, eta ez da gizer, venga, favorea ingo izut, eta sofa eta guzti eraman nuen. Gerora ere, deitu zidaten, ze guk elkarte, kultura elkarte bat daukagu, eta hoiei ere, antzokiko altzariak, ustutako eta kendutako altzari hoiek eskuratzeko aukera eman ziguten, baina, hau ere ustuta aipatu nizuela, klaro, 20 eserlekuko hilara eraman behar zenuen bai ala bai. Eta hori ja, are zailagoa zen etxean sartzea. Hori ja, la lokura. Orduan, ustuta dagoen honetan, printzipal antzokia, eraikinak jarraitzen du obrekin eta bar, baina, esango duzue, bai, eta orain nun egiten dira gauza ba. Hemen antzoki sarea badago, eta bai printzipalean, bai hegoalde gizartetxean dagoen Fernande de Matauko antzokian baita ere, Ibaiondo gizartetxean, hiriaren beste tokian dagoen Felix Petite antzokietan, betidanik egon dira antzeslanak, eta, ipuin kontaketak, eta gauza ezberdinaz, ez? Azken finean, egitaraua, 3 antzoki ezberdin hauetan sostengatzen da. Oraingo honetan, pisu gehiena Felix Petitek hartu du, Ibaiondo auzoan dagoena. Eta, atzo, berritasuna izan zen, zer eta nolabait handitu dutela. Kanpotikan ja, itxura aldaketa ikusten da, eta esango zu, nola da posible hori. Kanpoaldean birziklatutako itsas eduki ontziak ikusi daitezke, bai? Irudikatzen dituzu ez da, birziklatutako itsas edukiontzi hoiek grisak dira, eta gainera bakoitzak izki badauka, eta guztira antzokia irakurri daiteke. Beraz, bai, holan kanpotikan oso polita, ez? Pixkat eraikinetik kanpo, eta hauek zer dira? Dira, 4 kamerino, 2 biltegi eta jostundegi bat. Hau da, eraikin barruan zeuden kamerinoiek nolabait erabili dituzte, edo gutxienez horrela ulertu nuen nik atzo, pixkat handitzeko, esango dut eskenatokia, bai? Orduan, hau oso, itxuraz oso polita geratu da, ez? Kanpoaldean esan bezala, antzokia irakurtzen da, lehen Ibaiondo gizartetxea, hori, da, hormigoizko porlanezko eraikin bat, ez da oso lan itxurosoa, baina antzokia ikusita, identifikatzen duzu hor badagola zer ikusi, eta biltegi hauetan, pixka trasladatu dituzte kamerinoak eta bar, ara, eta hartara ja handiago gehatzen da
Ibai ondoko Feliz Petiteko antzoki hau. Da pixkat oso Amsterdam style. Bai. Holandan eta horrelako asko egiten dituzte, ez? Edukiontzi maritimo hauekin, eraikin asko, eta ematen dio horrela kutsu moderno europeo edo ez dakit. Bueno, europeo erabiltzen dugu askotan, eta gara, europeok ez du... Kopenhagen ere ikusitut nik horrelakoak. Azken nire nahi inoiz egon Kopenhagen. Baina Europako hainbat hiritan edo bado joera hori. Bai, hori da, ez? Txapa antzekoa edo, bueno, holan, bai. Modernoak, ez? Batzutan esaten duzu, ala, begira zertarako erabiltzen dituzten hauek, ez? Osea, karga eta deskarga egiteaz aparte, pues etxe bizitza edo, bueno, bakasunetan hauek amerinoak izango dira, eta gainera pixkat badator eskutik ez dakit arrazoia hori izan den edo ez, baina pentsatzen dut, bueno, eragin diela zer eta larunbat honetan estrenatuko da 1996, bueno, estrenatuko da ez, estrenatuta dago, baina berrikuntza edo berrikuntza hau egin dutena Feliz Petite antzokian, oso ondo etorreko dela, ze antzeslan bat dator 1996 izenekoa entzungo zenuten, eta pieza honek 40 pertsona dabiltza pieza honen baitan, hau da, lantalde handia da, eta hori jasotzeko edo hori harrera egiteko, nolabait Feliz Petite antzokiak eraldaketak egin ditu, besteak beste hau, biltegiena, aipatzen dizuedan hau, eta orduan azpi egitura berri honi esker, badana pentsatzen dut xamurrago izango dela, eta egokiagoa, eta instalazioak ni egia esan, oraindikan barrutik hola modu pertsonalean ikusteko aukerarik ez dut izan, baina gustatuko zait. Asteburu honetan ez da izango, ez naiz jungo pieza hau ikustera, baina bai, nola ikusten den kanpotik, publiko bezala ere bai, ze hobekuntza nabaritzen dira, claro, platea hau oso txikia da alderatuta principal antzokikoarekin, eta jendea ere kexatu izan da, ez? Komentatuta, hasieran abonoak saldu zirela, oraindikan principal antzokia irekita zegoen, eta bapatean hause gertatu, eta, claro, hiriko leku batera doa, nun jendea ez dagoen oso ohituta, naiz eta tranbia egon, eta batzuei kosta egiten zaie, bakitzue ohiturak eta... Baina, holaxe, orduan hori itxas edukiontzi hauetan, antzokia jartzen duen honetan, horrek berrikuntza ekarri du, biltegia, jostundegia eta bar, eta horri esker, pentsatzen dugu, barrukoa ere hobetu dela, batez ere artista eta publikoarentzat noski. Nolakoa garen, gure ohiko ibilbidetik ateratzen bagaituzte, kosta egiten zaigula batzuetan, eta urruti ez dagoena, urruti dagoela iruditzen zaigu, edo horrelako muga mentuak hartzen dizkiogu gure buruari, edo tranbia hartu behar bali madutu, jaso urruti, zera. Bai, da tranbiak usten zaitu, atean, Ibaiondoko gizartetxeko atean, bai, eta, ni izan naiz, hartu dut, gutxitan hartu dut, igual bi aldiz, eta jastakitzen bat urte dituen tranbiak, aurrekoan uste dut ospakizunetan ibili zirela, pilo. Eta beteta, klaro. Orain linea hori betetzen da, ez? Antzerkira doan jende guztiak hartzen duelako. Baina, merezi du. Ez da dila izan aitzakia, antzokia aldatu dutela lekuz antzerkiraz juteko. Hori da. Ez jarri inoiz aitzakirik antzokiraz jateko. Ez mesedez. Baina, antzokien leku aldatzea, are aitzaki merkeagoa da. Osa, ez zego gustatzen aitzaki hori. Eta bukatzeko 4 minutu gatzen zaizkit, ez da? Bai. Botako dut, begira, abiatu den ekintza bat astelenean hasi zen Almudena Cidekin, eta esango dizuet. Hemen, asmakizu moduan, zer ikusirik dauka literaturak kirolarekin? Ez dizuet, baina, Baldetu Ander Izagirreri. Adibidez. Zenba liburu idazten dituen txirrindularitzaren inguruan, futbolaren inguruan. Almudena Zide ipatu du hortik, eta Almudena gure kirolari handienetakoa izateaz gain, idazle lanetan eta fazeta horretan ere murgilduta da bilazken aldian. Begira, Almudena Zide egon zen astelenean nun eta Zabalganako gizartetxean, bertan daukate Zabaliburu izeneko irakurketaren jaialdia, eta bakizu, orain apirilean ere badatorrela nazioarteko
liburaren eguna dela eta, pues bueno, ba hemen antolatu dute olako ziklo bat, eta hasi zen esan bezala Almudena Azizekin astelenean, eta bertan egongo dira, bueno, ja amaitza oraindik ez, asteazkena da, baina ostirala bitartean entzuten duenak aukera dauka. Zer entzuteko eta ikusteko, ba bueno, bertan egongo diren kirolari batzuk, euren liburuen inguruan mintzatuko dira. Besteak beste, Zuaitz Gurrutxaga, Olatz González Abrizketa, Michel Elorza, Tania Lagunilla, Mikel Valverde, bueno, komikilaria da bera, bueno, bere anaia ezaguna ingo zaizu, ezta, Valverde. Ernesto Valverde. Bai, hoxe. Juan Ibarrondo eta Juanjo San Sebastian ere. Batzuk ja pasa dira eta beste batzuk etortzear, ona Gasteiza, bale? Orduan, adibidez, Juanjo San Sebastianek hitz egingo du El Viaje liburuari buruz, eta hau ostiralean izango da, beraz, oraindikan Garaiz. Eta, hauxe kontatu nahi nizuen, eta beste, A Sensation, begira, bakizun horregongo den ere bai, Ane Arrugaeta, zuk ezagutzen dozu? Bai. Ane Arrugaeta gure beste ipuin kontalari maitagarria da, eta bera izango da larun batean hemen Zabaliburu izeneko proiektu honetan, ipuinekin jira eta bira izeneko ekintzan. Eskuminak Ane Arrugaetari, gainera duela gutxi Tolosan izan da, eta ezin izan nuen ikaren emanaldia ikustera joan, baina bai, zorretan gara haren lanen bat zuzenean ikusteko. Eta beste kontu bat esango izut, Josune, aipatu duzu Almudena Cid, azkeneko Almudena Cidekin egon nintzenean kontatu zidan euskera berreskuratzeko gogoarekin zegoela. Eta pentsatu dut, akaso arabar ilustrenetako baten horretan, botazen izaiokela amutxo bat, nola doan prozesu horrekin, eta bigarren kafean entrevistatxo bat egin ez da? Bale, erronka moduan jarri dazu? Erronka moduan, Almudena Ciden euskerazko lehenengo elkarrizketa bigarren kafean nahi dugula esan. Wow, bale, lortuko dut, bueno, a ber, igual zuko kontaktua daukazu, bueno, ni bilatuko dut, erronka osoa. Baina hor, hemen aipatzen dizut, gogora gaitezen hori, seguro. Lotu behar dugula. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, zaindu asko eta astelener arte. Astelener arte, agur. Agur, eta bagoaz zuzenean, gure Bilboko estudioetara, Itxaso Leon lankide antxe dugu, eta azken ordukoari heltzeko prest. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon, kontatu behar dugu, hainbat hegaldi desbideratu behar izan dituztela Euskal aireportuetan, kostaldea estali duen belainoa tarteko, haenak eman du goizonetan horren berri, Loiu eta Hondarribiko aireportuetan hegaldiak desbideratu zein bertan bera utzi behar izan dituzte, eta ondorioz goizeko 10 arte ez da iritsierarik izan Loiuren kasuan. Kaltetutako bidaiarientzat autobusak ezarri dituzte beren helmugetara irits daitezen. Eta honekin batera aipatuko dugu ere gogora ekartzearren greba eguna dutela asteazken honetakoa Nafarroako funtzio publikoko langileek. Zerbitzu minimoen berri eman du gobernuak azken orduetan eta osasunbidean berebiziko zerbitzuetan 100%koak finkatu ditu. Lab, AFAPNA, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek deitutako greba eguna da Nafarroako langile publikoentzat eta hala Nafarroako gobernuak osasunbidean hezkuntzan, babes zibilean, suhiltzaileetan edota justizia arloan gutxieneko zerbitzuak finkatu ditu. Osasunbidean, oinarrizko zerbitzuetan esan dugu 100%koa izango da eta ondoren zerbitzu bakoitzean ezberdina finkatu du. Hezkuntzan, babes zibilean edota suhiltzaileetan gutxieneko batzuk ezarri dira. Funtzio publikoko langileek salatu dute euren lanbaldintzak hobetzeko edota privatizazioak eteteko txibiteren gobernuak ez duela ezer egin eta ez dagoela negoziatzeko ere prest. Horregatik jo dute grebara eta atzetik gehiago etor daitezke erantzunik ezean. Hoiek momentuz aipatzeko ditugunak errepideak ematen du lasai daudela, hortaz badakizue orduete barru itzuliko garela informazioarekin. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazio gehiago, eta gu bagoaz aurrera. Hain zuzen ere Gartxotun Zain Letonak dakartzan musika gomendioekin doinuetatik aratagoren aleberri bat, hemen dena taldeko kideak
kableak lotu eta lotu dabiltzan bitartean. Ez egizue, ze despliege teknologikoa daukagun hor, bigarren kafearen laborategian, eta egi guztia kontatzen hasita esperantza daukagu, hirugarren kide bat falta zaigu, eta garaiz iritsiko dela, badakizue, trafikoa eta garraio publikoaren baldintzake ekuazioan sartzen direnean, gauzak korapiatu egiten direla, baina lortuko dugu entzuleok gartxotun zain letonarekin uzten zaituztegu esan da bezala, eta minutu gutxitan, aipatzen ari garen dena gozatzeko aukera. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Parcels eta Marok elkarlanean egindako Live Your Love abesti puskaren zuzeneko bertsio bat izango da. Parcels taldea kaso ezagutuko duzue zuen kabuz, baina bestelare lehen urtean doinuetatik haratago saioaren hasierako jingle edo abestia zen, Parcels taldearena, Australiako talde puska bat da. Zuzenean ikusi dudan gauzarik ederrenetarikoa, baina diskoetan ere uzta ederra dutena. Eta azken single sorta hauetan kolaborazio asko edo elkarlan asko egiten ari dira. Eta horietako bat, Maro artista portugaldarrarekin egin dute. Duela pare bat egun ateratako bideo bateko zuzeneko bat dau, eta esan bezala Live Your Love beraien singela Sao Pauloko kaletan zuzenean grabatu berri dute. Bideoare ikusgai duzue, baina nik musika ekarri nahi izan dizuet, izan ere oso abesti berezi eta goxoa baita. Beraz, gozatu zazue Parcels eta Marok elkarlanean kantatzen duten Live Your Love. So, I never wanna leave you, love. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you. Chegaste do nada e de porta fechada mostraste-me a estrada, nova temporada. Achei o meu escudo, agora tenho tudo. Deixaste o meu mundo, viraste o meu mundo. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you. Déjame soñar contigo, vamos juntos no camino, para nunca viajar contigo, nunca volará, nunca volará. Déjame soñar contigo, vamos juntos no camino, para nunca viajar contigo, nunca volará, nunca volará. Déjame soñar contigo, vamos juntos un camino, para nunca viajar contigo, nunca volará, nunca volará. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you, love. I never wanna leave you.
with you. Haze kantu puska Parcels eta Marok kantatutako Live Your Love kantu hau. Bi taldeak gomendatzen dizkizuet, bihotz-bihotzez. Eta Sao Pauloko kaleetan grabatutako zuzeneko baten aitzakia erabiliz, Brasileko talde bat gomendatu nahi dizuet. Bertan bidaiatzen ibili nintzen Jon Lagunarekin duela urte asko, eta bertako askok gomendatu ziguten talde bat izan zen. Ez dakit hemen ezaguna den, baina han izugarri handiak dira, eta rigi talde bat dela esango nuke, estilo orokorren argia da, baina badituzte beste ez dakit ukitu poperoagoak, rock progresiboko zenbait zati ere bai, baina bai, etiketa bat jarri beharko banie, rigi izango litzake. Nati Roots, hemen interneten arakatzen dabil, Brasiliako talde bada, eta 1986 urtean hasi ziren musika sortzen beraz, ibilbide luzeko taldea da, eta bidean single eta kantutzar asko dituzte, baina nik bat aukeratzekotan, gure lagun brasildarrek taldea ezagutarazi zigutenean gomendatutako Sorry So Rei ekarri nahi izan dizuet. Quando a esperança de uma noite de amor lhe trouxer vontade para viver mais, e a promessa que a chance terminou é bobagem, é melhor deixar pra trás. Eu tô cansado de sofrer, quero dançar, sentir calor e poder só olhar o universo em torno de você, brilhando em vida, sorrindo à toa, só vibrando amor e paz. Sinto a noite, penso em você, lembro como é bom amar. Quando você se foi, chorei, chorei, chorei. Agora que voltou, sorri, sorri, sorri. Quando você se foi, chorei, chorei, chorei. Agora que voltou, sorri, sorri, sorri. Saiba que o simples perfume de uma flor pode vir a ser um grande amor na sua vida. Não gaste palavras pra viver, de iludir os seus sonhos tão raros com mentiras. Não maltrate o coração que dedicou ao seu sorriso, às suas batidas. Será livre pra sentir os seios de uma paixão. Vai ser uma história linda. Diga que me adora, deixa o orgulho e venha, porque já está na hora pra gente se encontrar e sermos um. Mas não demora, que essa chama não desencantar, se esvai no ar e só essa lembrança. Eu
tô cansado de sofrer. Quero dançar, sentir calor e poder só olhar o universo em torno de você, brilhando em vida, sorrindo à toa, só vibrando amor e paz. Vejo a lua, lembro do sonho, torço pra realizar. Yeah. Sinto a noite, penso em você, lembro como é bom amar. Quando você se for, chorei, chorei, chorei. Agora que voltou, sorri, sorri, sorri. Quando você se for, chorei, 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 chorei. Agora que voltou, sorri, sorri, sorri. Yeah, na, na, na. Hortzentzun dugu Nati Roots. Hortzentzun dugu Nati Roots taldearen Sorry Sourrei abesti buska. Hirugarren gomendio gisa DXX talde ingelesa ekarri nahi izan dizuet eta euren Angels kantua. DXX talde aski ezaguna da, lehen diskarekin estanda handia izan zuten mundu mailan, zenbait iragarkietan ere beraien abestiak entzun ahal izan genituen, eta geroztik nahiko ibilbide oparoa izan dute. DXX taldearen ezaugarri nagusia, bai sonikoki, bai zuzenekoetan, bideoetan, estetikan, euren soiltasun eta minimaltasunerako joera dela esango nuke, eta izugarri maite dudan talde bat da izan ere, elektronika apur horri gitarra bat, baju bat, eta batez ere harmonia ederrean dantzan aritzen diren bi ahots gehituta, ba oso sensibilidade handiko taldea dela iruditzen zait, eta bidean kantu izugarriak sortu dituen taldea. Gaurkoan Angels ekarri nahi izan dizuet. Light reflects from your shadow. It is more than I thought could exist. You move through the room like breathing was easy. If someone believed me, they would be as in love with you as I am. They would be as in love with you as I am. They would be as in love with you as I am. They would be in love, love, love. And every day I am learning about you, the things that no one else sees. And the end comes too soon, like dreaming of angels. And leaving without them. And leaving without them.
Being is in love with you as I am. Being is in love with you as I am. Being is in love with you as I am. Being as in love, love, love. And with words unspoken, a silent devotion, I know you know what I mean. And the end is unknown, but I think I'm ready as long as you're with me. Being is in love with you as I am. Being is in love with you as I am. Being is in love with you as I am. Being as in love, love, love. Hortzentzun dugu The XX taldearen Angels abesti buska. Aste honi dantza giroan eta hortzentzun dugu The XX taldearen Angels abestia. Laugarren gomendio gisa eta aste honetako gomendioen azkena dantza giroan hortzentzun dugu The XX taldearen Angels abestia. Aste honetako laugarren eta azken gomendioan Revolution taldea erakutsi edo gomendatu. Hortzentzun dugu The XX taldearen Angels kantu puska. Aste honetako gomendioen hortzentzun dugu The XX taldearen Angels abesti puska. Aste honetako gomendioetan azkena Revolution izeneko talde estatubatuarra izango da. Sao Pauloren arira Nati Roots nola gomendatu zidaten kontatu dizuelda nago, estatubatuetan barrena unibertsitateko lagunak bisitatzen den biela. Urte batzuk ere pasa dira bidai horretatik. San Diego negoela Revolution izeneko bertako edo inguruko taldea gomendatu zidaten bertako lagun batzuek. Eta, izan nuen nik ere nire Ricky garaia, gaurkoan argi ikusten da. Eta Revolution taldea benetan gustatu zitzaidan. Ez dakit, rollo honegatik, ingelesa ikasten edo hobetzen ez dakit zer esan, baina ari nintzela oso erabilgarria egiten zitzaidalako, Rigia bezalako estilo lasai eta entzungarri bat baliatzea, ingelesa gehiago ulertu eta hitzak ulertzen saiatzeko, eta Revolution taldearen oso oroitzapen ona daukat, bere garaian euren lehen diskoa zen Courage to Grow izugarri entzun nuen, eta ez dakit bertakoa den edo maketetakoa den, baina gaurkoan gehien entzun nuen Ordinary Girl ekarri nahi izan dizuet. Asteari edo aste honetako gomendioari, pixkat dantzan eta rollo onanekin agur esateko. Beraz, hementxe duzue Revolution taldearen Ordinary Girl. Eta guk, hurrengo astean entzungo dugu elkar. Bitartean, ondo segi eta aio! Cause I can't get you off my mind. Seems like the only thing that I think about, well, is you all the time. I have no words to express the way I feel about you. I found my heart's desire, oh baby, it's you. You give me everything that I want. You give me more than I need. What is a guy to give a girl who seems to have everything? Oh, too much time is never enough time to be spent with you.
seen some things, but nothing even comes close to the love that you bring. You know exactly who you are. You know just who you wanna be. Oh, I can't believe this love. Oh, it is happening to me. Oh, so much fear to face to get me where I am. It's clear for me to see that this was never my plan. But here we are now, girl. Oh, just me and you. I'm loving every minute that I spend with you. Whoa, yeah, yeah, yeah. You're no ordinary girl. Yeah, you always speak your mind. You're no ordinary girl. Yeah, you're one of a kind. You're no ordinary girl. Oh, I can see it in your eyes. You're no ordinary girl. Oh, yeah, that's alright. Goizeko 11:24 minutu entzuleok, segituan gara zuekin soinu froga hauek amaitzen ditugun bezalaxe. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Euskal musikan berriena. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam. Baina baita klasikoenak ere. Hor zaude, dantzak gauzitan, zer berru bada, pasatzen zaiko goaren baita. Eta noski, nazioarteko klasikoak ere bai. Gozatu nagusiki gure musikaz. Baina baita nazioartekoaz ere. Gozatu musikaz. Gozatu naiz irratiko 50. Servilleta bat lau korapilo. Servilleta bat lau korapilo. Spotifyen naiz irratiko 50 playlista. Atsegin dut eman, partekatu lagunekin eta gozatu. Hau afizio edo ofizio saioa dugu, eta nondikan eratorri zaizun bilo-bila proiektua, hau da txikitatik abeltzaintza proiektu bat da. Bai, hau ez da etortzen txikitan izan nuen idei batetik, edo ametxo batetik, ez da hasierako gaztarotik, bai egin nituela nekazaritza ikasketak, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, baina bertan ez digute horrelako bide aukerarik erakusten, eta gehiago zentratua dago batez ere industria agroalimentarioan batez ere. Joan nintzen Belgikara, bertan ezagutu nuen animalietologia, asko gustatu ditzaidan, nahiko argi ikusten nuen niri animalien kontuak erakartzen indutela, eta bizitzaren bueltak Nafarroara itzuli eta irakaskuntzan hasi nintzen, 6 urtez. Hori ibili naiz, baina beti lehen sektorea erakargarri egiten zitzaidan, beti hori arantzatxo hori hor barnean, eta orain dela iparralde nengoenean ezagutu nuen moher, ongoraontza hazkuntza bat ezagutu nuen, eta oso ekoizpen polita iruditu zitzaidan, animaliak ere asko erakarri ninduten. Iparralden mugitu nintzen giroan laborantza giroa zen, eta ikusten nuen nola hemen ez da oso ohikoa gazteak familian etxetik jaso ez baldin badute etxaldea, ez da oso ohikoa instalatzea laborantzan edo aktibitate bat hastea, aldiz hor askoz ere ohikoagoa da. Zure ahontzen antzera burugorra zarela orduan. Bai, ikuste gaietz, esan daitekela bai. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larunbatetan, arratsaldeko ordu 2. Naiz
irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Mundu berrietara doazen bideak gurutzatzeko balio du irratiak. Asteleenetik ostiralera, arratsaldeko 4:00 zatoz gurekin zebrabideara. Ekinez Zapiain eta Oiana Azkue. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6:00 abiatzen du Naiz irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, oroko polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bere sistema kronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro ez Euskal Herrian, bakarri gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon. Keep calm and bigarren kafea. Agian ilusioan esterik ez da Parisen kaleak zutan Latako da zenan Agian nodoak esterik ez da Zaldira biztainera Galdezka izan zitekenaz Galdezka izan zitekenaz Ta erantzuna zenan
zena erantzuna zena beraz eseri ez dezagun zer gehiago esan dena esan nuen ez nuenean zer gehiago esan beraz eseri ez dezagun zer gehiago esan dena esan nuen nuenean ezer gehiago esan beraz eseri ez dezagun ezer gehiago esan eta gure bihar guztiak gaur amaitzen ikusi nola bihar orain litezken lekuak ebigatzen ekarri beste lata bat Goizeko 10 eta barkatu 11 eta 35 minutu dira, iritsi zaizkigu denak osorik eta bagoaz. Gaurko gure elkarrizketa akustiko honen talde gonbidatua aurkeztera. Zen ikusi zintudan, izten beharra zenuen, nigar zemen etzan da, atzoak ezin hoetik altxata. Zein soinu egiten du anabasak? Nola irudikatzen da? Nola kontatzen da dena alderantziz dagoenean? Agian ezin da? Edo agian gerturatu gaitezke. Egin beharko banu, ziur asko, kolore grisa erabiliko nuke, kearen kolorea. Ritmo desberdinak batu, entzuleak espero zuen zerbait egin, etengabe. Garrasi egingo nuke, eta hitzen bat xuxurlatu. Iritsiko zinen baina tarte bat eseritzen dezan zalantzan jartzeko gazak nola iren eta nola Halako zerbait egin du gaur gurean dugun taldeak. Baina nik egingo nukeena baino dezente hobeto. Anabasa kontatzeko ez delako soilik anabasa behar. Anabasa kontatzeko ideiak ordenatu behar dira. Eta behar den moduan kontatu. Ideiak argi izan, eta dena zure modura nahasi. Eta azkenik, ideia argiriz daitezen, bihotzak zaurituko dituen esaldiak osatu. Barruraino heldu, eta bertan zure hitzak tatuatu. Anabasa kontatzeko zerbait gehiago behar da. Garrasiak, kostaldeko enkantua eta hori dena. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, dena. Ezin dezaket erakutsi zenbat, defini dezaket beste izate batek, ezkinelako irauteko. Antzuleok Ondarroko hirukotea da dena, gaur gurean dira, eta haien hirugarren lanaren inguruan hitz egingo dugu, zer mozote? Martxoaren 21 argitaratu zenuten Anabasa izeneko disko berria, zer moduzkoa izaten ari da harrera? Ona, nahiko ona zago nuke. Osgarriz, denpori jobaik eta gero lan inpultatxea, jenteik guztatik gaino lago pasarraro bat. Hau, zuen hirugarren lana da, lehenago bazentuzten bi, eta egon zerate tarte, ez luzea, baina tarte batez geldi, eta, geldi ez, grabatzen segura eski, baina kanpora begira geldi. Zer muzko prozesu izan dugu?
luzi, izango nuke nintzako. Bai, aldaketa asko, asko luzaturan prozesu bat, ez ganin hau disku ja sortute daukan, 2023ko udan instrumentala bintza sortute daukan. Eta Gainerako kapak eta kapak. bai, da asko luzaturan gauza bat izan da, eta bueno, tartin kanpun egon gazelako eta hori dana, baina bai, 2025 arte Eta zergatik jarri diozuen Anabasa izena diskoari? Josu Izagirrek, neure aita da. Sin más, film labur bat eiman ondarrun herriko bastante gente implikazana eta basan bebai bizkate diskune irute ikusitxe eta ze gai lantzen man ondo torten zan Anabasa hitze eta gero bai izan keinu bat da nore itai hori txeko. Zezuen diskoko aurkezpenen testuan, aurkituko zuen zuleok, leku ez hitz egiten du diskak, aurkitutako leku ez, eta galdutako ez. Hartzen ditugun leku ez, eta kentzen ditugunez. Norbere leku ez eta besteenez. Etxetik joan nahi izateaz eta leku berera itzultzeaz. Norbera erbeste izateaz. Lekuak dira guztiak. Aterperik gabeko lekuak. Hondakinen artean, eta guztietan du nolabait, Anabasak leku bat. Edarra testua. Ondo irudikatzen du nik uste diskak ekartzen duena. Galdetu nahi nizuen ere, diskoa egiteaz gain, eta bestiak egiteaz gain, nik uste denbora luze hartan bintzat balio izan du denbora horrek disko borobil bat egiteko, ez bakarrik abestietan, baizik eta diseinuetan, bideoetan, orokorrean denaren iruditegia oso potente izan da beti, eta hontan ere hola dator. Ez dakit, lan asko dakarren prozesu bat izango da hori. Bai, bueno, irudi aldetik bintzat, nahikoa ziratik hitzak ikusitxe bat, ja, bai, irudik atzen gendu nolako zerbait, eta bainateaz bizkate landuro gauza bat izan da, bai. Igual, ideak, iruditegi izan ideak bai eukira beran denpori, ero bai, ni pentsa bainategi bai prozesuaz beraz sortuako nidak izan di, baina gero eurak ejekutaten, bai bideoklipe etxen eta argazkisak eta diseinuko horrek nahiko ari nengiz. Bai. Ideak nahiko argi goazen. Tartean, bajista berri hartu duzu, Bai, hori da. Bueno, ez dakit, igual entzun, eskatuko diegu lehenengo abesti bat. Zuk agintzen dudu, Pablo? Bai, printzipioz, ala. Venga, zein izango da joko duzuen lehenengo kantua, hori bai galetor dizu. Lurraspitik. Vale, soinu froga minututxoat hartuko dugu, baina mikrofona txekiatu dugu, beraz, uste dut dena martxan izango dugu. Lazoazte, gure set akustikora. Prez dira gure elkarrizketa setean, irikiko ditugu euren kanalak, dagoeneko entzun dezaten euren burua. Eta, hirukote, nahi duzunean. Norbere lekuan aterperik ez artean ta zein leku dudan hartzen goxoa besten astean nahi duzu zure abesti hoiekin baina
oraindik ez zara hasi, ez da zura auzoarekin, Anderrana defendatzen duzu, konbikzio osoarekin, ta estatuko festival hartan jo duzu, izen bat egiteagatik, zein ondo geratzen zaizkizun, malkotapenak soinean, baina bestaldera begiratu duzu, lagun bat gaizki denean, ta zein ondo dagon estena, pozita lagunak denak, baina komunitate bat eratzeko ezintasuna gure ez dena. Hortxe gaurko lehen kantua, badatoz gure entrevista setera bueltan denako hirurak, eta segituan izango gara eurekin, entrevista honekin jarraitzeko. Mikrofono guztiak, mikrofono batzuk itxi, eta beste jiriki behar ditugu, eta gurean ditugu bueltan. Zoragarria. Eskerrik asko gaina esan behar diogu, prestatzeagatik formatu berezi bat. Ontarako. Normalean, kontatu pixka bat entzulei ezagutzen dituzten ontzat zein izaten den zuen formatua? Beti irukot izan da eta oso elemento gitxia saldanik eta gexen egin nahian, eta berez, akustiko bat, baina bateixa gaik justo, elektroniko, lehenengo bidar lanik experimento bat, eta ondo pasaro bentzat. Oso txukon dago. Dira, Tolosan bertan grabatu dezue diskoa, Bonberenean, Carlos Osinagarekin, txapekin. Zer moduzko izan da prozesu hori? Oso gusta, errepikan jau aurreko diskun be grabaen duen, da azkanin bilatzen gendun soinu basan beran karakteristikuran soinu bat, oso gordine batexak oso naturalak eta hoxe bilatzen gendun. Leko asko az grabatu bai, eta... Autogestioan oinarrituko ibilbidea da zuena, eta zentzu hortan nahi zuen galdetu bete paetaren inguruan. Gainera, justo Lurrazpitik abesti honetan aipatzen duzue, letrak, atentzio ditu nindun atzo. Zuk den aldatu nahi duzu zure abesti hoiekin, baina oraindik ez zara hasi ez da zure osoarekin. Undergrounda defendatzen duzu, konbikzio osoarekin, eta estatuko festival hortan jo duzu, izen bat egitegatik. Zein ondo garatzen zaizkizun malko eta penak soinean, baina bestaldera begiratu duzu lagun bat gaizki denean. Eta zein ondo dagoen estena, pozik eta lagunak denak, baina komunitate bat erakitzeko ezintasuna gure estena. Horri erantzuna da bete paeta? Parte baten nik bai, usteot. Azkanin gure helburu bat izan da bete paeta sortzeko momentun, talde batek dakarren individualtasunetik urten eta sare bat sortzi, taldin hartin jo baik diskoetxe komertzialeta,
pentsatzen duelako autogestinio aldizelaen gauza, baina autogestinio ez da hona izan nire ustez bentzat, gauza bakarriken berdizenik aldain zozer autogestinioin beste batzukin saretute eta bizkat horretxa zideiaz zigilu barra kolektibo hau sortu dugu lau talden hartin momentuz laguntzeko alkarrei bai disko bat kaleratzik dakarren prozesun edo egunerokotasuneko kontzertuk eta bar. Duela ez da batzuk hemen izan zirenean Xendrako lagunak, aipatzen genuen Iruñerriko estena, eta agian, Gipuzkoatik begiratzen genuen enbidia handiz. Ondarron gertatzen ari dena ere, interesgarria da. Ondarko gaztetxetik pasatzen ari da talde pila bat, azken urtetan, eta badakigu zuek atzean zabiltzatela, goizte ere, zakarrik zuek, noski, batepaetako lagunak, eta zaila izan behar da, horrelako kontzertu pila antolatzea. Bai, azkanin, taldi eta beste mi gauza dakagu, bai, betepaetan kontzertuk eta antolatziaz aparte, da bai bizkate askotan gainez utxen da bena, ero lan karga estra bat suposatzen da bena. Baina, guke, ez da, bixi duguenez hau eta benetan sinisten duguenez gauzak egiteko modu honeaz, ez da, merezira bela uste dugu eta horretxetan jarraitzen dugu. Eta guztu atxen dugu, bai. Sentsazio ematen du, denako proiektua begiratzen dezunean kanpotik, eta ez bakarrik dena, bezik eta betepaeta, eta pixkat zuen inguru guzti horretan gertatzen dena, borobilagoa dela dena, zuk zeuk egiten dezunean. Horren inguruan galdetu nahi nizuen. Bai, nire ustez bai. Niri hori beti pasazta jateko bat, ez? Tortilla patata bat eta gatza botati aztu eta alan da bet disfruta jaten. Eta nintzate oxera bai honek dakarrena, bai. Gain txartu urteten da ninbe. Bai, ikasketa prozesu bat, bai, eta azkanin bai ikustezu bai, igual eza, saiako leku batzuta edo denpora horretan, baina, barala prozesu bat, gexa tarden dana, gexa hori, baina, barala ikasketa prozesu bat, atzanin autu politiko bat, bai, horretan jarruteko. Satisfakzio, bai, osatzanin, igual ez bat zaiaten pentsatezen lekurero, baina, bentsat, lortu duguena. Geuk alkarreaz injako gauza bat, ez da igual ez da inoa ero aialeiken gauza bat, baina gutzako nahiku, en plan. Baina, lekuta aiati do bai, nire ustez da, zer norberak etxen da benin kontrola leikena, ez? Diskotxe komertzial batea zabe izen harremanetan, igual bai bideatzezatxu leku batzuta, adibidez festival batzutan jotea berez, igual esen dukenak nahiko eta Rekabuz ezen unakako, hau en plan, amen nahi jo. Nik uste hor, badagoela patata tortillaren azalpen horretan, ez dakit liburu bat, kantu bat, edo disko bat, baina gatzi gabeko tortilla edo gatzi gabeko patata tortilla. Asko gustatu zaite azalpena bera, ez? Zer horrek eginako tortilla hori hona dago, nahiz eta gatza botatzea azu zeizun. Filosofia bat dagoen atzean, Enaiz prometan ari, niretzate... Niko lantxe funtzionaten. Bai, oso azalpen da juzkoa iruditu zait, eta azpimarratu nahi nuen asko gustatu zaite simila. Bederatzi minutu dauzkagu eguerdiko amabeitarako, uste dut sarraskian murgildu behar dugula, bigarren kantuan murgiltzeko, denola zangalatra ba, baina bagoa sarraskiarekin. Sarraskia. Galdera bat. Letra batean esaten duzue, ies honetan kontakizun bat, helduleku bat aurkitzarena, libururen bat, amorante bat. Nik amoranteen izenik ez dut jakin nahi, baina liburuena bai. Ies egiteko liburu bat gomendatuko zenidakete? Justo hor, bai letrak etxeko prozesun eta asko referentzi xaroten hori bat izan da, liburu bat izan da, eraikuntzarako materiala Ider Rodriguezena, asko guztabaztan, eta hori adibidez. Perfecto, apuntatuta. Beste galdera bat. Zuk beti argi izan duzu minaren forma politikoa dela eta gauza etzela kateak askatzea, baizik eta lotzen zaituzten haiek hautatzea. Iruditu zaitagian diskoko esaldi potenteenetako bat, kontatu jazu pixkat, zer dagoen honen atzean? Atzanin bai dela, haukanti minan eta emozioen politizazioen argi bat, eta
batzanin mine sortzetzun gauzak, badaukela izen eta bizen batzuk. Eta, gizontasune, kapitalismo, anabasa, da, violentzia guztik badaukela, horrek forma politiko badaukela, eta horretxeaz lotute. Eta, bizkat barra hori kateak hautatzea, bizkat liberalismoa ero kritika bat, hori. Dena esan nuen, ez nuenean ezer gehiago esan. Esateko asko geratu zaizue diskonetan? Bai, baina, etorriko hori beste disko bat. Hori, Samarrun eskerrak ez, geratzen direla gauzak esateko. Bai. Perfecto, sarraskia gaindituta, orain bai, beste abesti bat entzun dezakegu, Hori da, ez dakitena, igual... Agurtuko ditugu azken galdera egiteko tartea daukagu, Pablo, eta ondoren bigarren kantu eskatuko digu. Galtu nahi nizuen orain ze plan, besterik gabe, orain txatea zu diskoa, eta suposatzez kontzertu asko izango dituzuela aurretik. Bai, jo. Adibidez, non? Jendeak zua ikusteko aukera, Laister? Ostiral honetan, Zaian. Zaian da gau? Bai, musikaderon. Eta gero urrengokuk maiatzak 3 dakau mutrikun, Meizoneko lagunakin, Amarrin Iparragirren, eta gero Katalunia alde hauz kontzertu batzuk emoten. Asteburu fin bat gau preparatu. Ze ona. Eta viniloak, zedeak, kamiseta pila, oso derrak gaina, lortzeko aukera Bandcampen, suposatzen dut? Bai, bete paetako Bandcampin vinilo diskota horrek eta kamisetak dena. Jobre taldeko horri aldin hortan. Irukote, jarraitu disfrutatzen azten, eta nahi da zuen segi zeta akustikora. Zin, izango da bigarren kantua mutilak? Aterperik ez. Aterperik ez entzuteko aukera izango dugu segituan, denako irukotea kokatzen den bezain pronto. Entzuleok, 4 minutu terdi eguerdiko 12etarako, nahikoa denbora, eta bestela luzatuko gara pixka bat. Denako lagunen aterperik ez kantua entzuteko, irukote nahi duzuenean. Genozidioa Gazan ta hemen oraindik bada eraikitzea erabakitzen duenik anabasa honetan nik neure euritan aterpe bat eraiki dut ateriden kanporretan gure garaia ito dezagun. Dudala bat ere antzi ikande
Matxia genozidioa Gazan ta hemen Oraindik bada eraikitzea erabakitzen duenik anabasa honetan neure euritan aterbe bateraiki dut ateri den kanpo horretan gure garaia ito ezagun. Entzuleok, 20 segundu guerdiko 12etarako bagoaz dena taldearen azken kantu honekin, aterperik ez kantu honekin. Zuek agurtzera izango dugu eurekin orain tartetxo bat ere agurtzeko moduan, baina irukote, mila esker eta nahi duzuen arte. Entzuleok, bagoaz bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara, gainera, ostegun berezi izango dugu, gurekin izango ditugulako Faisan Irlako protagonista bi eta zuzendaria, baina hori bihar izango da, orain informazioaren txandemen, naiz irratian, zaindu asko, agur! Keep calm and bigarren kafea.